Opa kaixo, horrengo bideoan, limite bat batziko dugu, isa infinitora doa, lehenik eta behin beti esaten dizudana, hartu zatitxo bat idazteko eta ordezkatzeko infinito guztiak ikusteko zenolako itxura hartuko duen gure limita. Bale, azkenan limitean egin behar duguna da, isak agertzen diren lekuetan, infinitoak ordezkatu. Beraz, izango dugu, infinito, bider infinito, infinito karratura da infinito, bider bi, infinito. Minus bost bider infinito da minus infinito. Zati. Infinito gehiru da infinito. Ken? Bi bider isa, beraz, minus infinito. Bale, horrelako daukagu. Joan bargara gutxinako indeterminazio ezberdinak ebazten. Hemen, indeterminazio bat daukagu, baina esaten dizudana. Indeterminazio hauek, aurreko bideotan ebatzita daudenez, oso azkar, azkenan begiratu behar dut, segertzen den hemen goian. Oso erraza denez ikustea, ez naiz liatuko eta azkarre batziko dut. Nahi baldin mauzu ondo jakin, konparaketa zelan egiten den, aurreko bideotan, pizkat hobeto asaltu da, agertzen da. Azkenean, hemen daukat, karratura doan isa bat, karratura doan infinito bat. Beraz, infinitonen ordena da, isa horren berretzailea, beraz, bi. Esango dugu infinitonen ordena bi izango dela. Begiratzen dugulako berretzailea. Aldiz, infinito honek, isa ez baldin bauka zera, goratu bat daukagula hor, isa honen berretzaile bat denez, infinitonen ordena bat izango da. Konparatzen baldin badugu infinito hau honekin, badakigu, hau izango dela handiagoa, beraz, infinito hau nagusitzen da. Beraz, hau berriz ebazten baldin badugu, goian izango dugu infinito menos infinito, lehenengo infinitua bat dauka indar gehiago, gertzen zaigu plus infinito, zati, infinito, ken, infinito. Ezta? Horrela bihurtu zaigu, vale, horrela daukagu. Orain begiratu behar duguna da, goiko infinito hau eta beko infinito honekin segertatzen da. Daukagu infinito, zati infinito bezalako indeterminazioa. Horrelakoetan, bideo asko daukat azalduta, da indeterminazio hau, horrelakoetan egin bar dena da beti, antzeko zer, begiratu, goian dagoen orden altuena daukan isa, eta konparatu bean daukagun orden altuen daukan isarekin. Kasunetan, bi eta baten artean, ja, de hecho, orain bertan ikusi dugu zein zen handiena, hau da handiagoen, ezta? Beraz, infinitonen ordena da ordenen altuena. Bi. Bean, hau da isa bat, eta hiru hau directamente ez da infinito bat. Beraz, izaber bat denez, honen ordena bat izango da. Zeinek dauka orden altuago infinito hau, edo honek, ongoikoak ez da? Beraz, jartzen dut horrela esateko, bi hau dela beste baina handiagoa. Beraz, infinito hau nagusitu egiten da. Eta ni, baldin badaukat, mota honetako indeterminazioa, eta goiko infinitua baldin bada handiagoa, ni badakit hau, edo honek egiten duela infinitora. Beraz, berriatz dezaket hau, infinito zati infinito hau jakinda goikoa dela handiagoa, infinito minus infinito bezalako indeterminazioa. Honetara aldu gara, eta orain hau da ebatzi behar dugun infinito minus infinito. Gogoratu, infinito hau izango dela txorizo hau, eta beste infinito bat izango dela hau. Vale, daukagu infinito minus infinito. Begiratu behar dugu txorizonen ordena, eta bakasunen ordena, erraz izango da, infinitonen ordena izango da bat. Badakigu, honen ordena bat dela. Begiratu behar dut honena. Zelan kalkulatzen da satikietan ordena, begiratu behar duzue, goian, begiratu behar duzue, orden altuena daukan gaia, kasunetan, bi. Behean, orden altuena daukan gaia, kasunetan, hau ez da, honek daukalako bat, ederto. Orduan, satikietan, aurreko bideo baten saltzen dudanez, egin behar dena da, zenbaki hau, ken beste zenbaki hau. Eta hori, zertan oinarritzen da, honetan. Gu hemen, ari garen zenbakiak idazten azkenean dira berretzaileak. Eta berretzaileak kendu egiten dira zatiketa bat daukagunen. Horren moduko zatiketa bat. Beraz, bi isa karratu zati isa, izango da bi isa. Beraz, bi ken bat. Isa ber bat. Beraz, honen ordena izango da baitere bat. Eta hai base de montre nora heldu gara zeinetan orden berdineko infinitoak ditugun. Vale, orain arte ikusi ditugun infinito guztietan beti izaten genuen bata beste baino orden altuago zeukana. Beraz gauzak, nola bait, errez egiten genituen, baina hemen gauzak korapilatu egiten dira. Infinito berdina ditugulako. Hemen nire aholkua. Beti dauzkasunean orden berdineko infinitoak kasunetan bat eta bat, beti ez, baina normalean maila hauetan, batxillergoan, DBH-en, normalean, irakasleek nahi dutena edo horrelakoak ebasteko, izango da zerbait jarraitu behar duzuela matematiko egiten, hau da, daukazuen adierazpena pizkat gehiago landu, eta pizkat lantzerakoan, zeo zer desagertuko da, eta orduan ebatzial izango duzue limitea. Azalduko naiz. Ni hemen ikusten dudana, da daukadala zatiketa bat.
Vale? Normalean horrelakoak gertatzen dira zatiketekin eta arroekin. Bideo honetan zatikekin arituko gara. Hurrengo bideoetan ikusiko dugu problema berdina erroekin. Vale. Ni daukat hemen bat ordena duen infinito bat, ikusiko dugula gorentz bertan, eta hemen bat ordena duen beste infinito bat. Baina duena da, zatiketak dauzkadanean beti, saiatuko naiz, adierazpen bakarra bezala uzten. Horrek esan nahi du, hemengo isa gehi hiru jarri nahi dudala izendatzaile komuna bezala, beraz, berriazten baldin badut guztia. Isa gehi hiru izendatzaile komuna bezala, vale? Goian hau horrela geratzen da, bi isakarratu kenbost isa, baina orain, izango dugu, minus bi isa biderkatzen honekin, isa gehiru. Ez nahi sartuko gehiagia saltzen zelan egiten den izendatzaile komunerena, baina azkenan egin diodana da honi zatitu isa gehirurekin eta berdina jarraitzen izateko bider isa gehirurekin bar dut. Honi zatitzen dut honekin, berdinarekin biderkatzen dut, eta azkenan daukat berdina zergaitik. Orain guztia daukadalako berdinarekin. Pizkat lantzen baldin badut hau, behan jarraitzen dut izaten isa gehiru, hemen goian daukat bi isa karratu, ken bost isa, lusatuko dut gehiago, minus bi isa, bider isa dira, minus bi isa karratu, eta minus bi isa bider iru, kontuz askotan hemen egiten duzu txarto eta azten duzu hemengo negatiba, minus bi isa bider iru dira, minus 6 isa, erratuz baldin banaiz. Eta esan dizudanez horrelako ariketak daude prestatuta, hemen ikusten baldin bazue katapum eta kapum, hau honekin joan egiten da. Eta horrek, nolabait, kentzen digu orden altuko infinito bat kendu egiten digu gainetik. Eta horrek asko lagunduko digu. Jarraitzen dugu idazten, daukagu minus bost isa, minus 6 isa. Ez nahi zerratu, ezta? Bale, minus bost isa eta minus 6 isa, horrek ematen digu, minus 11 isa, zati, isa, gehiru. Hau da gure idazpena. Orain egingo duguna da, egin dugu gauza bakarra da, honekin landu, ahaztu limiteak bakarrik egin dugu, hau ematen badin badigute, honetan altu naiteke. Orain egingo dugu limitea, onena, azkenean dela onena egitea, baina pizkat asko zerrezago geratuko zaigu. Limite isa infinitora daukadanean minus 11 isa zati isa gehiru, fijatzen baldin bazarete, hau da, infinito zati infinito bezalako indeterminazioa, vale? Hau infinitora dalako, bueno, minus infinito zati infinito bezalako indeterminazioa, berdin ebazten direla, eta kasu honetan, goiko altuena da isaber bat, honen ordena beraz da, bat ordeneko infinitoa, honena baitare altuena konparatuta da hori, bat ordeneko infinitoa, eta infinito zati infinito bezalako indeterminazioetan orden berdina daukagunean egin barzena zen simplifikazio bat. Hori aurreko bideotan baitare salduta daukagu. Baina, bueno, nahiko argi ikusten da. Ze hau da, limite isa infinitora minus 11 isa zati, konparatzen badin bauzu infinito gehiru da infinito. Hau da asko handiagoa, beraz, utzi dezakegu hau bakarrik, hiru hori haintzikia da zinen ahaztu dezakegu. Beraz, limite minus 11 isa, zati isa, hau joan egiten da, daukagu limite isa infinitora minus 11arena, eta jakin barko zenukete, edozein limite konstante batena, hau da azkenen zenbaki bat, emaitza dela konstantea bera. Beraz, limite hau minus 11. Reguin, ze ikusi dugu ariketa honetan, lehenik eta behin, hasi gara beti bezala, infinitoa ordezkatzen, eta errezak ziren indeterminazioak ebazten azkar, eta azkenan heldu gara, konparatzera infinito hau, infinito honekin eta ikusi dugu orden berdina daukagula. Orden berdina daukagunean, beti egin behar duguna da, nolabait, adierazpen matematikoa jarraitu lantzen, hau da, limitea guztiz ahaztuta, hau jarraitu lantzen, zatiketak baldin badaukagu izendatzaile komuna erabilita, eta erroak baldin baditugu, urrengo bidean ikusiko dugu, eta jarraitzen baldin badugu lantzen, beti helduko gara, beste adierazpen errezago batera, eta adierazpen horren limitea egiterakoan, normalean ez beti, baina normalean lortuko zue emaitza asko errezagoa, eta kasunetan minus 11 dena.